Eta gure saioaren amaierara heldu garenez, gu baino askoz ere despedida hobea egingo du Amets Arzallusek. Ariak josiz elkartzen dira, zuri berde eta gorria, ta pausoz pauso bizkarreraino, jasoko dugu harria. Gaurkoa etzen helburu baina, gaurkoa zen mugarria. Lortuko dute, lortuko dugu, bide dela izerdia. Kirolariek selekzioa ta herritarrek herria. Larai, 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 ta herritarrek herria.